izeneko jainkosa bat bizizala Euskal Herriko menditan. Ama lurraren eta jainko guztien ama zen. Bera zen lurra, ura, airea eta eguzkilaren oreka on bat mantentzearen arduraduna. Berak sortzen zituen euriak, tximistak, haizeak, elurrak eta eguzkia. Ingurutako baserritarrek uzta onak izateko asmoz Mariren gana jotzen zuten. Ekoizpenak oparoak izan zitezen, izurriteak aldendu eta eguraldia lagun izatea eskatzen zioten. Eta honen trukian, nekazariek Mariri opariak ematen zizkioten. Baita bere omenez festak antolatu ere. Egun batean, bi lapur gerturatu ziren Mariren kobazulora. Bella lotan zegoen bitartean, isil-isili kobazulora sartu eta bertan zegoen guztia eraman zuten. Bella, gertatutakoaz konturatu zenean, haserre bizian jarri zen. Orduzkeo, kondairak dio, bihotzoneko pertsonek soilik ikusi dezaketela Bella kobazulo aurrian. Hori bai, horretarako ispilu magiko bat behar da, eta bertan islatuta bakarrik ikusi daiteke behi zintzoa. Baina kontuz, gaiztoek ispilu magikotik begiratzen dutenean, Bella behi gorri bihurtzen zaie, eta hauen arimak betirako lapurtzen ditu.
Kate horretan denok batera gogor kiloturi gaude. Gizonak badu ingurulatz bat menperatzen